Gure datorro nintzen beita! Azkenien ekarri zaitu. Tonita! Zure maita zu platonikoa hemen dago. Joango gara beste non bai. Utsiko ditugu. Ezkemen jente asko dau begire. Topeko dugu horratzetik intimetako lekuren bat. Guk ez zaitu gure esparru pribaua. Ezke honek dau zolan, zelan nik hemen publikoki aitortu neban zure ganako dekoten maikasune miresmena eta erakargarri... Zelan esaten da, erakargarri... Eta platonismoa. Ba, zeloak dekiez, basikamente. Hori esan zen duen zuk hemen horintza eta guk irudiak ditugu. Da, oso ondo, ipini. Ipini, ipini. Toma! Gure lehan! Kaitalin! Asko. Zergatik? Ba, dinamita utze dalako eta... Ba, ez dakit, iruditzen jate... Kristo, ez dakit, badeko zeho zer asko erakartzen eguena. Katxali Miner, dinamita, play. Honi namore, nire zorte guzti-guzti eta maitasun guztia oparen izun fase berri honetan, zuk intentazun guztiari bihotza eta gorputza jartzen diozu, kompainia ezin hobea dakazu, eta oso ondo jungo da dena fijo. Eta nire maitasun platoniko izatetik, partidazo bat izatera pasatzen naizea programa propioekin. Asi que, udara derra eman eta eurre! Ez guriak... Bueno, esan erra dukagu egin genuela honintzaen baitaren maitasun platonikoen alako piramide moduko bat, ze bat baino gehiago ditu honintzak, hortan oso platonikoa zarazu honintza. Ba, ai, hombre, azken nien... Maitasun platonikoa normalien miresmenarita lotzen jako, ez? Eta, ba, nik badeko tor zerrenda luze bat, segatik, ez? Segatik eukidot bat, eta bakarra, baina, hemen nio nintza, onintza, zuek esteko zue olakorik, zuek esteko zue maitasun platonikorik. Venga, esan. Esan. Venga, Julen. Bai. Esan. Ez dago problema nik esateko, publikoki. A ver, nik asko dauzkat. Venga, zein norrazik, bat aukera. Asi zuzuri. Ez teko gu denporarik amarreko zer den dieteko. Adibidez, mutiletan daukat Antxon, eta beste gizon puska bat, ala Estepan Aldamiz. Morgo emategi. Eta nesketan... Egi dena platonikoak baino platoko, amodioak. Baita, baino platonismo hortik dato. Ah, mira, platotik. Nesketan, Katxalin Miner, Itziarratien za, eta, zera, Aitziber Garmendia. Ah, behitu nire, bai. Neurire, bai. Bari horize, bari horize. Kristona da, ez du emate emaino, Aitziberre daukau. Ni seguru nau baietz, ematen du, eh? Bai, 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 bai. Hombre, a ber. Mi jarra itxeret Instagramen. Esan gaitzake guriak, baina esan aldo zuen. Ez, oain zuek esan. Bai, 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 etxoen, bai. Horain ez, honintzaren bideo eta gero. Ez, baina esango den zuen. Marketina. Baina esango den zuen bai ala ez. Denpari biso pentsetako. Bai, ba. Denpari biso pentsetako. Ez. Argazkiak eta gainera badezta da prestitu, baina lehen bezit bideo eta gero ya. Bale, a lo que íbamos. Ah, hori, hori, hori. Zuen maitasun platonikoa. Hoi. Claro. A ber, zeinek lehen bizi. Zegoen ez ni. Ados. Antxonen maitasun platonikoa da nita gero, noski. Redolea eta gero esan izena, eh, Antxon? Hemen dikat taldeko Estela. Serio? Benetan! Zemat urterekin entzuten zen una? Zode, ba, ez que ez zakit. Zu jaio gabezen den. Zemat maitasun platoniko izan ditzake norbait bere bizian zera, ez? Baina nik uste dut zuri Estela gaz gertatu jatzule niri gari gaz moduen. Nik gari ikusine ban amabi urtegaz, eta deslumbre hori nire jungetiko. Antxonek Estela etzuen ikusi, ikusi zuen makarrik disko kortal, eh? Ah, bai, bai, azala ikusi nuen zera. Bua, ze ondo, begira, Estela. Opa, Estela. Bueno. Aizu, ba hori da. Ona, ona. Hau enuen espero. Euskal Herriko talde obrena. Eta Julenena. Zalantzari gabe. Julen? Julenena izango da non hor kultua bat. Hola, non aiz ez zarra da eta... Beste liga bat teni biriko da Julen. Nire maitasun platonikoa beti izan da... Txan? Redoblea. Redoblea. Redoblea, horretxe. Redoble platonikoa. Txarone badato. Redoblea eta platonikoa da gero esan. Ilaski Serrano. Oh!
ez dakit zergatik, baina te pega, te pega. Nik ere ez dakit zergatik, baina gaur egun, oraindik ere Ilaskirekin elkartzen naizenean urduri jartzen. Oh, bai, Ilaski! Eh? Etorri gure programara! Ilaski, ba! Txiskola! Txiskola, pasa, pasa! Ilaski zen miluze. Miluze da! Txiskola zen kike... Ilaski, bueno, gaitu, gombira pena que dice la cita, datozela Ilaski eta Estela, elgarrekin. Hori da, Ilaski eta Estela, eta Estefan. Eina aldo guzek zio bat, zertan da biltza orain, eta Estela ekarri aldo guzek. Nontza du, Estela. Ilaski gauza hori, tendu etxe. Nire badakizue, Katialin. Ja, lehenengo postuen daun.